Estrenatu berriz pepino bat. Arrabotsa sortu du. Erdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan gizarte gaiak izpide Bizkaiko SOS arrazakeriaren informazio eta salaketa bulegoak 34 salaketa jaso zitueniaz, eraso eta tratu arrazistengatik urtero bezala salaketa guztiak bildu eta txosten bat sortu dute. Orain atzo aurkeztu zuten diskriminazioaren ahotsak txostena Bilboko Zirika herrigunean. Azterlanaren arabera, herritarrek jarritako salaketa gehienak arrazakeria instituzionalari dagozkie, arrazakeria polizialari zehatzago. Aurreko urtean baino salaketa gutxiago jaso dituzte 2022an, baina horrek ez du esan nahi eraso arrazistak gutxitu direnik. Azaldu dutenez, salaketa formal gutxiago jasotzearen arrazoia da erakundeek ez dutela azaltzen delitu gorrotoengatik salaketa nola jarri. Gainera, maila judizialak ez ditu arrazoi arrazistak aitortzen eraso bat gertatzen den momentuan. Hori dela eta herritarrek ez dute motivaziorik aurkezteko. Errepresaliak egongo ote diren beldur dira eta horregatik ez dute salatzen. Gainera badakite maila emozionalean eta ekonomikoan gogorra izango dela. Beste arrazoi bat ere badago salaketak erakundeetan ez aurkezteko. Kasu gehienetan instituzioak eurak dira eraso arrazistak egiten dituztenak. 34 salaketatik 12 gertatu ziren eremu instituzionalean. Iaz salaketa guztien 35% alegia. Bizilagun bat etxegabetu dute Hernanin eta ertzaintza olartu egin zaie etxebizitza sindikatuak eta Kontseilu Sozialistak deituta kaleratzea eragozten saiatu diren herritarrei. Gutxienez pertsona bat atxilotu dute eta hainbat lagun zauritu oldarraldietan. Kontseilu Sozialistak sare sozialetan salatu du Hernaniko udalak ez diola alternatibarik eskaini kaltetutakoari. Hernanin ehunka etxe huts dauden arren, udalak berriz esan du baliabide profesional guztiak prest dauzkala kaleratutakoari irtenbide bat eskaintzeko eta kaleratutakoak orain arteuko egin diola horri, baina etxerik gabe geratu ostean onartu duela udalaren gizarte zerbitzuekin batera aritzea eta bihar egingo dutela horretarako lehen bilera. Bestaldetik Frantziako poliziak operazio zabala egin zuen astelehenean eta gazte militante bat atxilotu zuen Baionan gurasoen etxean. Hainbat iturri jakinarazi dutenez, beste Euskal Herritar bat ere atzeman zuten Tolosan bere etxean jatorriz Hendaiakoa da bera. Astelehenean zabaldu zen 15 atxiloketa izan zirela, baina gaur-gaurkoz ez da jakina zehazki zenbat pertsona atzeman dituzten orotara. Hasieran informazio nahasiak agertu ziren, baina geroztik zehazten ari dira. Frantziako hainbat edabidek zabaldutakoaren arabera, Lafarge enpresaren Marseilla inguruko zementu fabrika baten kontrako ekintza parte hartzea leporatzen diete. Iazko abenduan 200 bat aktivista sartu ziren fabrikara eta armagabetu egin zuten. Errauskailuaren eta dispositibo elektrikoen sabotajea, kableen mozketa eta hainbat makinaren
handeatzea aldarrikatu zuten bertan. Orduan zaldutako agirian salatu zuten Lafarge enpresa Frantziako kutsatzaile eta CO2 ekoizle handiena dela. Halaber, Sirian talde jihadistak diruz lagundu izana aitortu zuen enpresak iazko udazkenean. Eta Ipar Euskal Herrian garela ekonomia arloa salto, beste bide bat itxi zaie Ipar Euskal Herrian eta Frantzian erretreta 62 urtean geratzeko borrokan ari direnei Frantziako Asamblearen osoko bilkurara iritsiko da erreforma geratzeko Liot taldeak aurkeztutako lege proposamena, baina mamiz ustuta helduko da. Erretreta erreforma atzera botatzeko Liot alderdiak Parisko Asamblea Nazionalera eraman duen proposamena ezin izan da bozkatu. Oposizioko taldeak erretiro adina 62 urtetik 64 igo duen legea konstituzioaren kontrakotzat jotzeko proposamena egin du. Liot taldeak lege proposamen bat aurkeztu du erreforma bertan bera usteko, baina gobernuak proposamenaren bozketa eragotzi du Frantziako konstituzioaren 40. artikulua erabilita. Artikulu horri esker, Asambleako presidenteak eztabaidatu gabe utzi dezake gastu publikoa handierazten duen proposamen bat eta eztabaidatu ahal izateko gastu publikoaren igoera hori konpentsatzeko neurriak aurkeztu behar ditu taldeak. Hala, naiz eta Liot taldeak tabakoaren zerga handitzea proposatu duen, Asambleako presidenteak adierazi du ez dela nahikoa. Eta orain, Nupes Ezkerreko Aliantzak iragarri du Asamblea Nazionaleko presidenteren aurkako zentsura mozioa aurkeztuko duela. Dagoeneko, 14 greba egun deitu dituzte sindikatuek erreformaren kontra egiteko Ipar Euskal Herria eta Frantzian, eta milioika lagun kalera atera dira. Hala ere, zantzu guztien arabera, badirudi Macronen gobernuak irailaren batean indarrean sartuko duela pentsio erreforma gizarteari jaramon egin barik. Lan arloarekin lotuta berriz 30 gradu inguruko temperaturara iritsi eta 70-etik gorako hezetasuna badago lan jardunean etenak egita proposatuko du. Labek sindikatu abertzaleak protokolo bat idatzi du lantokietan beroaren arazoari aurre egiteko eta ura indarrean jartzeko kanpaina abiatuko du. Temperaturara eta hezetasun baldintzak kontuan hartuta zenbait pauso emango dituzte eta beharrezkoa bada jarduna etengo dute alde bakarrez lan prebentzio legearen 21. artikuluan oinarrituta. Gero eta ugariagoak dira beroaldiak eta ondorioz, temperatura altuek dituzten arrisku faktorea handitzen ari da. Hala, bero boladen aurrean, ekintza sindikala aurrera eramateko gida aurkeztu du Labek. Urteak gero eta egun bero gehiago ditu eta horiek gainera beroagoak dira. Eta lehorteen, bero boladen eta bapateko temperatura aldaketen arriskua biderkatzen ari dela. Egoera horren aurrean, Labek erabaki du beroagatik lanean sortzen diren arriskuetan arreta gehiago jartzea. Horrela, arriskuak identifikatu eta soluzioak jartzeko eskaerak egiteaz gain, enpresek konponbiderik jarri ezean ekintza sindikala aktibatzeko autua egin du. Izan ere, beroarekin lotutako arrisku egoeren aurrean 4 neurri zehaztu ditu sindikatuak. Lehenengoa, enpresari formalki eskatzea legezkoa den arriskuaren prebentzio jarduera espezifikoa. Bigarrena, osalan eta neploiri jakinaraztea neurketarik egiten ez dela edo neurketak antzuak direla. Hirugarrena, lan ikuskaritzari jakinaraztea araua ustea eta arriskuaren esposizioa. Azkena, antolakuntza neurriak abian jartzea alde bakarrez, sentsazio termikoaren arabera atsedenaldiak egingo direla. Lan arloari erreparatuta berriz, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek Mitxelineko hitzarmena ukatu egin dute. Gauzak horrela, gutxiengo sindikalak antolatutako mobilizazioak eta lanuzteak babesten dituzte adi. Hasieratik gutxiengo sindikalak ez zuen Mitxelineko zuzendaritzaren azken proposamena onartu, hau da ELA, LAB, PSK eta CGT sindikatuek. Hori dela eta mobilizazioak eta greba egunak iragarri zituzten. Plantillak asteazken honetan bigarren greba eguna egin du. Sindikatuen arabera grebak 185% jarraipena izan du. Enpresak berriz 150%koa izan dela adierazi du. Gehiengo sindikalak azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuen, baina ez zuen lortu. Orain egoera erabat aldatu da. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek iragarri dute zuzendaritzaren azken proposamena ez dutela onartuko. Zuzendaritzak proposamena aurkeztu zuen egunetik sindikatuek 15 egun zituzten erabakia hartzeko. Komisiones Obrerasek eta UGTek asteazken honetan behin-behineko erantzuna eman dute.
Era berean ostiral honetan Burgosen enpresaren zuzendaritzarekin bilduko dira eta bertan euren erabakia aurkeztuko diote. Lantegia geldirik dago, orduan orain enpresa bere jarrera aldatzen ez badu, ez dakit noiz aldatuko duen. Gauzak horrela ez ustekorik ez badago gehiengo sindikalak, gutxiengo sindikalak antolatutako mobilizazioak babestuko lituzke. Eta ez hori bakarrik, azken lan hitzarmena ukatzeak mobilizazio eta lan uste gehiago ekar ditzake. Momentuz aurreikusita daude bi greba egun gehiago, ekainaren 10ean eta 12ean. Michelinek 12ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldataren kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Bestadetik Gasteizko tranbiako langileek ekainaren 16 arte lanuzteak egingo dituzte. Ekainaren 6an hasi ziren lanuzte horiek eta grebak 74ko jarraipena izaten ari du. Hala ere, ostegun honetan langileen batzarra bilduko da erabaki berriak hartzeko. Gasteizko tranbia! Borrokan! Gasteizko tranbia! Borrokan! Azkenean negoziatzen ari gara lantxanda berriak Salburuako luzapenarekin eta enpresak orain arte egindako proposamenekin ez gaude guztiz ados eta orduan hori dela eta konbokatu ditugu paro hauek eta aurrera goaz beraiekin. Gaizlata berriz Jaurlaritzak dio erakundeen arteko komunikazio hutsegitek eragin zutela babes falta Gasteizko hilketa matxistan. Josu Erkorekak segurtasun sailburuak adierazi duenez, erakundeak ez dira gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Izan ere, protokoloak dio derrigorrezkoa dela gizona atxilotzea urruntza agindua urratzen badu. Naiz eta bikotekideak txalaketa kentzeko nahia izan, bestalde arartekoak neurri gehiago eskatu ditu emakumeekin diharduten ertzainak enpatiaz aritzeko. Maiatzaren 28an Maialen Mazonen gorpua aurkitu zuten Gasteizko aparta hotel batean. Bere bikotekide ohia atzilotu zuten Zaragozan ihes egiteko nahian. Gertatutakoaren ostean Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Bertan adierazi zuen ez zela erraza bere burua arriskuan ikusten ez zuen biktima bat babestea. Astearte honetan sailburua berriz azaldu da gertakariaren zehetasun berriak azaltzeko. Erkorekak aitortu du erakundeak ez direla gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Argi dago erakundeak hor huts egin dugula. Esan dudan moduan, huts hori, gure ustez, komunikazio huts ezberdinen konkatenazio baten ondorio dira eta ertzaintzak bere lana egingo du, aztertzeko zer gertatu den, zertan gure protokoloak, prozedurak hobetu daitezkeen. Horrez gain azaldu duenez, ertzaintzak indarkeria matxista pairatu duten emakumeen arrisku maila neurtzeko erabiltzen duten EBA sistema berrikusteko lanetan dabiltza. Hori bai, azpimarratu du, Gasteizko hilketa matxistaren aurretik hasi zutela. Bestalde, arartekoak neurriak eskatu ditu biktimekin diharduten ertzainak enpatia zaritzeko. Zenbait kasu aurkeztu ditu arartekoak, azpimarratzen dute kasu horietan ertzainek jokabide okerra izan dutela biktimekin, enpatia ez azalatzen du hain zuzen ere. Besteak beste emakume batek salatu zuenez, Durangoko ertzain-etxera salaketa jartzera joan zen genero indarkeriagatik, baita babes neurriak eskatzera ere.
Hartatu zuen ertzainak uko egin zion babes neurrien eskaera tramitatzeari, lesio fizikorik ez zegoela argudiatuta. Behin eta berriz saiatu zen, eta zenideak galdegin zion idatziz adieraztea ez zuela eskaera bideratuko. Soilik orduan onartu zuen ertzainak tramitea egitea. Salatzailearen kexaren ondorioz polizia zigortu zuten. Ondo da Nerea, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioan, eta aurrera jarraituko dugu, izan ere soilik baietz da baietz legeari helduta indarkeria matxistagatik ezarritako hainbat zigor murrizteko helegiteak jarri dituzte, hainbat probintzia auzitegitan eta irizpideak askotarikoak izan dira horiek ebazteko orduan. Murrizketen aurkako doktrina ez hartze aldera Espainiako fiskaltzak helegiteak jarriak zituen zigorrak apaldu dituzten ebazpenen aurka, eta hori buruz deliberatu du saio monografiko batean Espainiako auzitegiko gorenak fiskaltzaren helegite ia denak atzera bota ditu. Horiek horrela legeak ezarritako murrizketak babestu egin ditu. Maiatzaren 28ko hauteskunden ondorenei erreparatuta berriz, Maialen Iriartek Euskal Herria Bilduren Gipuzkoako aldungai nagusiak gobernabiderako akordio bat proposatu die, EAJari, PSeri eta Elkarrekin Podemos Iuri Gipuzkoako Foru Aldundian gobernua osatu ahal izateko gutxieneko akordio bat egitea da Iriarteren helburua, oinarrizko proposamen baten inguruko adostasunak josita. Nabarmendu du Euskal Herria Bilduri dagokiola proiektu partekatua giratzean, foru hauteskundeak irabazi ditu Gipuzkoan ez zuten ere 22 batzarkide lortuta, baina lidergo partekatuen garaia ere badela iritzi du. Aurrez aurre ditugun egoera konplexuei erantzuteko ezinbestekoa izango da, esan dizuedan bezala, erakunde eragile eta herritarren elkarlana eta konpromisoa, badaudelako hainbat eta hainbat erronka, paperako songi jaso ditzakeenak, baina gero alabeharrez guztien konpromisoa eta guztien lankidetzea beharko dutenak, lurraldearen indar komunitarioa beti izan da bermea Gipuzkoan eta etorkizunean ere horrela izango delakoan gaude, herritarrei begietara erantzuteko eta segurtasuna emateko garaia da, eta horregatik berresten dugu Euskal Herria Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdien arteko gobernagarritasun akordio proposamena, garaiko erronkei erantzun ahal izateko. Ekainaren 17an bozkatuko da nork aginduko duen, baina gero 4 urte etorriko dira atzetik. Modu honetan Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Alderdi Popularreko presidente Carlos Iturgaizek mezu argia helarazi zuen atzo. PP prest dago erakundeetan EAJaren eta PSren alde bozkatzeko gobernuak osatu ditzaten, baina hasiko den legealdiaren egonkortasuna beste kontu bat da haren aburuz. Nabarmendu du PPek duela egonkortasunaren giltzori eta EAJari eta PSri ohartarazi die Guardiako eta Bastiako alkatetzak diren egonkortasun horren prezioa. Radio Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean Iturgaizek berretsi du helburua duela Euskal Herria Bilduk erakundeetan goberna ez dezan izan ere EAJak eta PSek Alderdi Popularraren babesa behar duten Gipuzkoako batzar nagusietan eta Gasteizko udalean gehiengoa lortzeko. Besteak beste Iturgaizek adierazi du PPek gobernua osatzen lagunduko diela, baina arrazionaltasun
irregulartasuna eta kongruentzia eskatu dizkie EAJari eta PSEri. Eta PPek hauteskundeak irabazi dituen udalerrietan gobernatzen uzteko eskatu du. Hori da Arabako Errioxako Guardia eta Bastida herrietako egoera. PP izan dalen indarra baina EAJak eta Euskal Herria Bilduk gehiengoa dute. Guardian Raúl García Ezkerron alkate eta alkategai jeltzalea jakinarazi du esate baterako hautagaitza aurkeztuko duela alkate izateko eta oraingoan ere bermatua dauka Euskal Herria Bilduren babesa. Izan ere, Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak azaldu zuen indar sobiranistak bere botoak emango zituela PP ahalik eta erakunde gehienetatik kentzeko. Uztailaren 23ko hauteskundei erreparatuta berriz PSEk argitu du zein izango diren uztailaren 23ko Espainiako Gorteetarako hauteskundeetarako bere hautagaiak. Patxi López izango da Kongresurako zerrendaburua Bizkaian, Rafaela Romero Gipuzkoan eta Daniel Senderos Araban. Orain alderdiaren lurraldetako batzordeek berretsi behar dute proposamena eta larunbatean erabakiko duten. Beste hainbeste gertatuko da senaturako hautagaitza ere. Gaur egun senatari diren Txema Oleaga eta Julia Liberal izango dira zerrendaburu eta hautagai berri bat izango da Gipuzkoan Itazkun Gomez. López Espainiako Kongresuko talde sozialistaren bozeramailea izan da orain arte, harekin batera Maria Guijarro diputatuak eta Paul Blasi PSeko azterlan eta programa idazkariak osatuko dute Bizkaiko zerrenda. Gipuzkoan Romerorekin batera Maria Luisa García Gurrutxaga diputatua eta Enrique Ramos aurkeztuko dira. Arabako hautagaitzari dagokionez, PSeko egungo trantsizio ekologikorako eta klima aldaketarako idazkaria da Senderos. Arantza Niño UGTko sindikalista eta Jorge Juez izango ditu lagun. Nafarroan berriztatik eta erabatekoa da 2019an Navarra suma osatu aurretik ere hauteskunde orokorretan eskutik helduta aurkeztu oiziren PP eta UPN behin eskuineko koalizioa hautsitan usadio politikoa zendu da. Begien bistakoa zena atzo baieztatu zuten El Mundo kazeta Espainiarrean. Bertan PPek azaldu du ez dela koaliziorik egongo Nafarroan. Maiatzaren 28ko foru eta udal hauteskundetan ere banandurik aurkeztu dira eta Javier Esparza UPNeko presidenteak bere atsekabea agertu du eta azpimarratu du ez dagoela akordiorik PPek ez duelako nahi. Politika noikoa izaten da errua bestearena dela gizarteratzea eta kontakizun hori indartzeko asmoz Esparzak azaldu du asteartean Kuka Gamarra PPko idazkari nagusiaren telefono deia jaso zuela hauteskunde zerrendak aurkezteko 3 egun eta erdiren faltan elkarrekin joateko aukera proposatu. Esparzak zur eta alur geratu zela adierazi du haren ustez gertaerek akusazio hori bertan bera uzten duten. Esparzaren arabera Pedro Sánchezek bozak aurreratuko zituela iragarri zuenetik 8 egun izan ditu PPek gerturatzeko eta ez du saiakera bakar bat egin. Ordea gaiz aldatuta Egia Arizor Fundazioak haserrea adierazi du ekainaren 26ko torturaren aurkako nazioarteko egunaren harira programatuta zeuden ekitaldi batzuk ez dituztelako egingo. Zehazki fundazioak jakinarazi duenez Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak azaldu zion asmoa zuela giza eskubideen urraketen biktimak aitortzeko ekitaldi instituzional bat egiteko eta ekainaren 26an egin nahi zutela Donostiako Kusal Jauregian torturaren aurkako nazioarteko egunarekin bat eginez. Gure herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dute. Errealitate gordin bat azalerazi du 1970tik hona Hego Euskal Herrian. 5.369 tortura kasu datu ofizialen arabera. Badakigu hala ere ez direla guztiak. Politika arlotik ingurumen arlora, Zubietako erraustegiaren irregulartasunak ikertzeko kanpo auditoria bat egita proposatu dute. Legebiltzarrean izan da asteon Gorka Buenoeko poltaldeko kidea eta erraustegiaren inguruan dagoen gardentasun falta salatu du. Zubietako erraustegiak 3 urte beteko ditu datorren abenduan eta proiektuarekin hasi zirenetik zenbait arazo eta matxura izan dituela argi dago.
Besteak beste labe galdaretan bi errausketa lineatan arazoak izan zituzten. Homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko gorabeherekin. Zubietako erraustegiaren arduradun Josi Ignacio Asensiok 11 maiatzen esan zion matxura gertatuko direla, baina leku guztietan gertatzen diren bezala, matxura konpondu egiten direla eta kito. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Bestalde, Ekopol ikerketa taldeak ikertu zuen Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz gainditu zuela 2020 urtean. Gorka Bueno Ekopol taldeko kide eta EHUko irakasleak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatu zuen. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testu inguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitua egin delakoan. Bada legebiltzarrean izan da Gorka Bueno Ekopoleko kidea eta erraustegiaren gardentasun falta salatu du. Adierazi du zailtasunak izan dituela txostenerako datuak eta informazio eskuratzerako orduan. Horiek ala proposamen bat helarazi du, kanpo auditoria bat egitea ikertzen jarraitu eta analisi bat egiteko. Babesa eman diote Elkarrekin Podemosiuk eta EH Bilduk, aldiz EAJak ezbaian jarri du ikerketen sinesgarritasuna. Eta legebiltzarrean jasotako ez hezkuntza lege proiektuaren ekarpenen jasotzen ari dira egunotan. Atzo Estilas, Ela eta Lab sindikatuen eta ikastolen elkartaren txanda izan zen, besteak beste talde bakoitzak proposamen propioak egin baditu ere, eta legearen inguruko jarrera desberdinak dituzten arren, oro har guztiek azpimarratu zuten proiektuaren zehaztasun falta. Euskararen gaia ere hizpide izan zuten guztiek eta kezkatuta daude. Zalantzan jarri zuten esate baterako ikasgeletan hizkuntzak izango duen presentzia erreala. Nahiko genuke aholku batzordea aukentzea, izan ere zaigu iruditzen itunpeko ordezkariek eta patronalek ezer esaterik daukaten langile publikoen inguruan lan baldintzez aritzeko. Itun soziala izan dadin, guk uste dugu eragileak ere batu behar zaizkiola. Legeak jaso beharko lukeela zioetan, zergaitietan Euskal Herriak daukan bere hezkuntza sistema burujabeta propia eratzeko eskubidea. Hizkuntza ereduak gainditu egin behar direla, gaur egun ditugun hizkuntza ereduak, eta euskararen ikas eredu orokortu bat esartzeko planifikazioa egin. Aurre proiektua balekotzat jo dugu publikoki, nahiz eta gabeziak ere badituen. Egindako ekarpenak oinarrian pentsatzen dugu zinez ez direla kontuan hartu. Onartuko den hezkuntza legea eraikitzean ausardia politiko gabezia egonda. Elakasieratik oso argi adierazi du gure hezkuntza sistemak eraldaketa sakon bat beharrezkoa duela eta gaur-gaurkoz ez dugu horrelakorik ikusi. Hezkuntzarekin lotuta ere jaiotze tasa jaitsiko dela eta horren bestez ikasle gutxiago egongo direla. Horixe da hezkuntza sistemak duen kezka eta aldi berean erronka nagusietako bat. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak egindako aurreikuspenak jasotzen dituen txosten bat aurke eskuratu du Berria Gazetak. Euskal hezkuntza sistemako ikasleen eboluzioaren eta ikasle plantillaren beharren aurrera begiratzeko azterketa 2021-2022 epealdikoa izeneko dokumentuak ikasle eta irakasle kopuruan egongo den bilakaeraren berri ematen du. Datuak argiak dira 2021arekin alderatuta 22,4 ikasle gutxiago eta 23,9 ikastalde gutxiago egongo dira 2022. Bestaldetik, uztailaren batean abiatuko da Frantziako turra Bilbon eta 3 egunez Euskal Herriko hainbat herri zeharkatuko ditu. Uztailaren bostean ere Baiztu beroan barna ibili eta laruntzen amaituko baita. Abagune horren harira gure eskuk herri erronka bat proposatu du txirrindularitza itzuli guztietan garrantzitsuenak duen nazioarteko oihartzuna aprobetxatu nahirik.
Orduan, gure eskuren proposamenaren helburua Euskal Herria 7 lurraldeko herri bat dela eta erabakitzeko eskubidea duela nazioartean aldarrikatzea izango da. Erronka globalei erantzuteko burujabetza osoa behar duen herria gara, arloz arlo gizarte ekimenez ere eredu propioak garatzeko gaitasuna behin eta berriz erakutsi duena. Eta hori erakusteko probestu nahi dugu turreak nazioartean duen oihartzuna. Urte betetzen dituena. 10 urte igaro dira, baina 10 urte baino ez. Burujatza prozesuak luzeak izaten dira. Hamarkada honetan aurreko belaunaldiaren eta aurreko belaunaldiek egindako lanari jarraipena ematen aritu izan gara. Eta herritarrok jabetu gal, herri gisa erabakitzea prozesu bat dela. Eta elkarrekin egin behar dugun bidea dela izuzen ere. Gauzak horrela kultur arlora salto, klasikoen irakurketa jarraituaren 16. edizioa egiten ari dira gaur Arriaga Antzokian, Bilbo Zaharra euskaltegiak antolatuta, eta kristalezko begi bat Miren Agurmeabe idazle lekeitiarraren eleberria da protagonista aurtengo honetan. Oraingoan gainera Bilboko 7 kaleetan kokatutako euskaltegiaren 50. urteurrena ospatzeko ere balioko du hitzorduak. Ikusi jarraian zuzeneko irudiak. Egoten da normalean. Jakina, egunkariaren tokian beste sustantibo batzuk jarlitezke. Esan nahi baita, gizon baten zoramen adorazioa ez bada emakumearen barnean biltzeko bezain indartsua, emakume horrek erretxinduta bukatuko du, goiz edo berandu. Eta hortik aurrera auskalo zer etorriko den. Alice Munroren ustea da hori, sekretuak oihuka bildumako ipuin batean. Liburuaren izenak aski esaten du. Kultur arloko gaiekin jarraiki hitzordua dugu. Gau honetan pantaien aurrean musika zuzenean saioa ikusteko Koldo Otamendi aurkezlea dugu kameraren beste aldean. Aurreapen txikia egiteko eguerdion. Eguerdion, Karol. Tira, hasteko konta iguzu, Koldo, zein dugu gaurkoan talde protagonista? Musika zuzenean telebista saioko talde protagonista, Lapurdiko Kumano motor taldea izango da. Eta zer nolako musika estiloa lantzen dute, ez? Nortzuk dira? Kumano motor taldea hirukote bat da. Donibane Ziburuko gaztetxean ensaiatzen dute, bereiek Makin, Txomin eta Iban dira, eta 2010 urte ingurutik dabiltza martxan. Musikalki hardcore punk erritmoetan ibiltzen da taldea, giro basatiak dira, erritmo azkarrak, basu distortsionatuak, bateri indartsuak eta ahots garratzarekin. Taldaren 3. diskoa aurkezten ari dira egun, okerrez banaiz, Baiona Zikina izeneko lana da honakoa gainera. Zer dakar horren azken lan honek, ez zer iradokitzen digu halako izenburuak? Azteko 3. diskoa da, aurten bertan kaleratu da, 5 urteko etenaldi baten ondoren, taldearen azken diskoa 2018 inguruan atera zen, gero pandemia guztiarekin batera, azkenean aurten atera dute diskoa, eta esan daiteke taldearen musika bidean beste urrats bat dela, mantentzen du hasierako erritmo jarkoreta eta punkoiek, eta badira disko bernetan metalaren alderako kinu batzuk ere, ez? Baiona Zikina izenpean batu dituzte bere kezkak eta egonezinak, eta irudikatu dute bireik bizi diren Baiona horretan, ez? Askotan maite eta gorrotu dugun hiri bera hori, ez? Batzutan maite dugun herrian bizi gara eta bestetan ez dugu maite bizi garan herri bera hori, ez? Eta kezka guztiak eta olakoak bertan islatu dituzte markantuetan zehar. Diskoa beraz dagoeneko kalean da, bada aurki taldea zuzenean ikusteko aukerarik? Oraintxe bertan kontzertu bira murgilduak dira, Frantzia aldean ibili dira pasaren asteburuan, eta 2 hitzordu dituzte ekainerako.
27an, astearte gauez, Biarritzeko Atabal aretoan izango dira, eta asteburu horretan, 30ean, Euskal Herria Zuzenean festivalean. Oraingoz, talde ikusteko bi aukera horiek izango ditugu. Beraz, hitzordu horiek apuntatuta agendan hemen utzi behar du konexioak ondo, mila esker gaurekin tarte hau hartzarren, adi izango gara gauez, haueko 10:30 eta okerrez manaiz musika zuzenean saioa ikusteko, horixe eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko, ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin hementxe daukagu garoa leku ona. Maiatzaren 28ko hauteskundetara begira, Hondarribiako Euskal Herria Bilduren alkate gaia, ondo etorri, gurera. Eta hasteko horixe ezta, egun horretako emaitzei erreparatuko diegu, hasteko balorazio batekin, ez? Zer nolako balorazio egiten duzu Hondarribiako Euskal Herria Bildutik, etorri diren aldaketez? Guk egiten dugun balorazioa positiboa da, herria pozik dago eta gu ere bai. EAJak gehiengo osoa galtzeaz gain, gehiengoa galdu du, abotxanitzen alde, bertan baigu EH Bildu eta PS bi zinegotzirekin mantendu gara, horrek esan nahi duena da, momentu honetan 11 zinegotzi bagarela ezkertiarre begiradakoak, eta gehiengo osoa 9 ezkertiar eta euskalduna, hau etzen Hondarribian inoiz gertatu. Bai, ez, zer suposatzen du, ez, aldaketa horrek aipatu zu, ez, nola lehenbiziko aldea da EAJak, gehiengo hori eskuratzen ez duena, gobernatzeko aukera, ez, bere horretan galdu dezakeena, zer nolako Hondarribia utzi du EAJak, ez, alako aldaketa bat gailendu izan dadin? Bai, hor bai azpimarratu nahiko nuke guk ulertzen dugula eta egiten dugun diagnostikoa dela zigortu egin zaiola EAJari, bere autoritarismoan egindako lanan, ze gero aldundiko bozka kontutan hartzen baldin baditugu, herri mailan abotxanitzi bozkatu dioten hoietik 791, gero aldundi mailan EAJari bozka eman diote, ez? Orduan horrek ikusten duna da, herrian bazegola eta badagola alako haserre bat, eta horren ondorioz gertatu direla aldaketa hauek. Bai, ez, baina aipatu zu lehen hau ez, nola zuen kasuan ez, mantendu egin diren mintzaz zinegotzi kopurua ez, Euskal Herria Bilduk Hondarribian egindako lanaz, ez, zer duzu esateko?
Bueno, horren gertatu dena da, EAJak 1081 bozka galdu ditu, EH Bilduk ez du bakarra ere jaso, gehienak esateko abotxanitzea jundia eta gutxi batzuk pesera. Hortaz, alako bi polarizazio horretan gu mantendu izana, asko da bai. Gainera alakoetan aipatzen da nola alderri batzuek giltzak eskuratzen dituzten batira, gehiengoa bera alderri bati edo besteari emateko, eta kasu honetan zuek izan zaitezkete giltza, bere horretan zer suposatzen du horrek, edo zer... Bai, azken finean gu mantentzen ditugu gure biak, egia da aldundi mailan, barkatu esateko herri mailan laugarren talde politikoa izan gara, aldundi mailan bigarrena, horrek esan nahi duena da, gure txikitasun horretatik ere, handiak ere bagarela eta giltzarri gehiengo oso euskaldun eta ezkertiar baten alde. Eta aldaketa horrekin, zuen bozka EAJ gobernutu ez da din mandaiteken aldaketa horrekin, zer aldaketa nagusi edo zer nabarituko da udal herrian? Kontutan hartu behar dugu, hizketan ari garela, 28 urteko egoera batetaz, 28 urtez, 85 urtea ezkero EAJak gobernatu du Hondarribin, eta momentu honetan aldaketa honek dakarrena eta lehen aipatutakoarengatik, bereziki zigor boto bat izan dena, lehenengo aldea ikusten duguna herriaren parte hartzea izango dela lehenengo aldaketaren termometroa, herria entzutea. Baita ere kontutan hartu behar dugu, hauteskunde kanpaina hasi aurretik, justu herriko antolamenduko plan orokorra onartu izan zela, EAJaren gehiengo osoz bakarrik, oposizioko 3 alderdiek ezezkoa bozkatu zuten. Orduan, horrek adierazten diguna da, gauzak beste modu batera egiteko beharra, bai apoari dagokionez, herrian daukagun etxegintza elitista horren aurrean, turismo jasangarria ez den baten aurrean, berdintasun sailarik ez daukagu, mugikortasunean ere 4 pauso eman beharra dira kotxearen erabilera murrizteko, eta gure herria, sarrera eta bakarra duen herriak, oraindik ere ez gaude lehenengo pausoa, beraz, erronka asko pilatuta daude gure herrian, eta horietako askoren artean ere, alardearena daukagu, bai. Bai zentzurretan egia da Hondarribiarekin etortzen zaigun lehenbiziko kontutariko bat badela alardea beraz, zentzu horretan agian diagnostikoa egin da ere, zer nolako jokabidea izan duen orain arteko gobernuak eta zer nola eman altzaio muelta, edo zer etorri daitekeen gobernuan aldaketarekin. Bai, lehen aipatu dudana, momentu honetan gehiengoa baldin bagara ezkertiarra eta euskalduna, baita ere lehenengo aldiz, 9 zinegotzirekin, bagara alarde publiko bakarra eta parekidearen aldeko autua daukagun bitalde politiko. Honek ekartzen duena da, legealdi hau izan behar duela, horren alde gauden taldeen aldetik, konponbidearen aldeko legealdia. Argi daukagu konponbidea ezin dela egun batetik bestera eman, zoritxarrez urte gehiagitan pilatutako edo korapilatutako egoera bat delako, orduan fasekako konponbide bat, udalaren lidergoa, eskatzen dugu lana egitea eta norabidea ondo markatzea, bai. Bai gainera egia da ziklo berri baten irekiera izan daitekela honako hau. Bai. Eta beharko luke, aurretik guk ere aipatzen genuen, azkenean 26 urteko ziklo bat izan da udalak Jaizkibel konpainia bertan ere ez errekonozitzen, jaiak iristen direnean. Beraz, aurten hori ja ez da gertatuko, beraz, bai gaude beste ziklo baten aurrean, eta txinetxita gaudeetanago konponbidearena, baina bere pausoak emango ditula, eta pausoka izan beharko dula, eta hor Jaizkibel konpainiak ere asko esateko edukiko du, herri eragileekin bestekin batera, noski. Baina badira batzuetan prozesu edo konplexutasunez betetako prozesuak, ez dakite urrengo alardean bertan dagoeneko ez aldaketarik ikusi halko den?
espero dugu zerbait, jasantzuak nabaritu beharko direla, noski, aldaketa txikiek handiak albideratzen dituzte, egun batetik, lehen esan bezala, egun batetik bestera, orain ezin da alakoa, gainera udala eratu orduko ustaia da, gure jaiak irailean dira, honek eskatzen du bai sukaldeko lan handia, baina pentsatzen dut, eta ja errealitatea kontutan hartuta, abotxan hitzek orain artean bai egin dio harrera Jaizkibel konpainari, hortaz aurten lehenengo aldiz ere alkateak harrera egingo dio Jaizkibeli, eta pentsatzen dugu bestelako ere aldaketa batzuk ere nabarituko ditugula, bai. Bai, ez, nola ere lehen xaure aipatzen zenun ez, nola herritarrek bozka eman dien, gehiengo ezkertiar bati bere horretan, izan den alderdi bati edo besteari horrek badakarrez, Hondarribiako herritarrak ere ez, azken urteetan agian aldatu india edo gizarteak berak bilakera bat izan duela. Bai, uste du gizartearen ondorioz izan dela, zoritxarrez udalak ez du askorikan lagundu. Guazan esatera gainera traba jarri dituen gehiago, eta herriak bai eman du aldaketa bat, non udalak ez du nori ere entzun. Beraz, herria bai dago, eta esaten nuena, gehiengo osoa gara momentu honetan alarde publiko parekide eta bakarraren aldeko jarrera daukagunak. Hortaz, herriaren eskaera, hori da, konponbideko prozesu bat abiaraztea, bai. Baina gai honekin lotuta ere ez, zaritu garela, orain gutxi araudi proposamen bat egin zenuten, Euskal Herria Bildutik, nola antolaketa berriro ere udalaren esku gera dadin, zertan da hori? Bai, alderdi honetatik, zoriondu nahiko nuke EH Bilduren baitan lantalde feministak egindako lan hau, ze EH Bildu nahi baldin baduzu udalean urte asko daramazki lan hau egiten, iluntasunean, jakin gabe, noiz egongo zen aukera lana egiten bere ekarpena egiteko, eta momentu honetan, egindako lan horrek jarraipen bat eduki dezake, eta gauzak azkartu, eta zehazken finean, araudi horretan oinarrizkoa da, berriz ere udalak alardearen antolakuntza bere gain hartzen duenerako, hori nolabait jaso behar duelako, eta EH Bildutik lan hori egin dugu, eta herriaren esku jarri da, eta momentu honetan, udal gobernuaren esku baitare. Horregatik, nik probestu nahiko nuke, ze hori da, askotan oposizioan eta gaudenean, batzutan ematen du paretaren kontra lanean egoten garela, baina momentu honetan, egindako lan horrek, badauka bide bat, bai. Bada lan egiteko aukerarik ere naiz eta gintean ez izan, eta zentzu horretan ez, datozen 4 urte hauetan Euskal Herria Bildutik aipatzen genuenaz, arago zer bestelako horixe ez, erronkak markatzen dituzue? Bai, herriak bereziki entzutea nahi du. Beraz, parte hartzea ezinbestekoa da, herrian zabaltzea, modu demokratiko batean erabakiak hartzea. Ez bakarrik orain, maiatzaren 28an egin dugun bezala, baizik eta egunerokoan, bai aipatu dugan herriko plan orokor hori, zer nolako herria nahi dugun guztiok erabaki alizatea. Etxe nahi dugun, etxe bizitzaren arazoa gure herrian, kostako herri bat izanik, badakigu ze preziotan gaude biltzan, etxe bizitza turistikoen zaitasunak, elitismoari zuzenduta, ez herriari. Ordan hor erronka potoloak daude, eta gu beti bezala herriaren aldeko jarrera edukiko dugu, bai. Ez duzuerdan zer nolako ekarpena egin daiteke? Bai, gure ekarpena eta kontutan hartu behar deguna da, gu bai garela Euskal Herri mailako talde politiko bat. Hortaz, gure herriak ditun arazo asko herritik haratago ere kudeatzen direnak dira, eta adibideak jartzeko. Adibidez, etxe bizitzaren arazoaren aurrean, garrantzitsua da, momentu honetan ere gainera hauteskundeak bertan ditugula, Madrilen EH Bilduk estatu mailako gobernuarekin egindako akordioa, adibidez, gure herria, gune tentsionatu izendatzeko, etxe bizitza turistikoa muga jartzeko, hori hala albideratu du, ze EAJ horren kontra bozkatu du. Ordan guk horren alde gaude. Aldundiari dagokionez, adibidez, Bidasoa Oiartzungo barrutian, ni ere naiz laugarren ordezkaria, eta ikusten genulako EH Bildutik gure herriak arazo asko dituena mugikortasun arazoak dira, Aldundiaren esku daudena, gu autobusa da daukagun zerbitzu publiko bakarra,
gure auzoak Mendelu, Amute, arazo asko dauzkagu hor, eta ezinbestekoa da herri mailatik kanporako arazo guzti hori ere bide ematea. Eta ordan gu hor kokatzen gara, EH Bilduk izugarrizko jakituria dauka herriko kudeaketan, etxe egintzan, zaintzan, euskararen alorrean, ordan guzti hori, naizta nik askotan gu bi gara, baina atzetikan lantalde handi bat eta jakintza handi bat daukagu, bai. Bai, ez baina bukatze aldera ez, nola agenda politikoa markatuta dagoen ez, urrengo data esanguratsua baden ekainaren 17koa ez, hori lehenbizikoa gero 4 urte atoz gero, ez da mundua maitzen ez, leku askotan ematen duen bezala hor bagabiltza ikusten ez, tokian toki, erakunde ezberdinetako agintak hartzeko zer nolako paktuak eta tira elkarketak ari den osatzen, ez dakit nola erreparatzen diozuen Hondarribiatik egun horri ez, gero Marra Gorri ez hitzaiten da leku askotan, ez dakitzuek ere hortik tiratu duzen. Begira, guk hauteskunde gauean bertan herria zoriondu genuen, Nabotxanitz zoriondu genuen eta adierazi genuen herriak eskatu bezala guk aldaketaren alde egingo dugula. Beraz, 17an guk aldaketaren alde egingo dugu, ezkerraren alde eta euskal talde politikoen alde. Hortan zalantzarik ez daukagu. Gero, bai, irikitzen da, 4 urtetako maratoi honetan, nola jokatuko dugun, hor elkarrizketak martxan badaude, eta nik uste Marra Gorriak baino gehiago gure kasuan dela ze herriaz hitz egin nahi dugun, eta esan dudana, bat egiten dugu ezker begiradaz, berdintasuneko begiradaz, eta baitare bate egiten dugu alarde publiko eta parekidearen baitan. Bertaz, ikusiko da eta argi dagona da, eta guk EH Bildutik nahi duguna da, herrian suertatu den aukera honetan, 4 urte ondoren ere jarrai dezala. Orduan aldaketa abiatutako aldaketa hau, ze bai da, 85 ezkeroari gara izketan. Gure herrian ez dago inoiz gertatu, ez? Batzu bat daude, 4 urte talde politiko bat, gero bestea, edo 8ko, ez gurean, 28 urte dira. EAJ-en agintean egondana. Orain aukera daukagu 4 urtez, nahiko genuke 4 urtez haratago izatea, eta herriak ikustea badagola herria egiteko beste modu bat, eta gure Marra Gorria baino gehiago guk kanpainan zehar esan dugu 5 ezaugarrietako herri bat nahi dugu. Udala 21. mendekoa, irikia, gardena eta demokratikoa, jasangarritasuna eredu daukana, mugikortasunean, etxegintzan, berdintasuna helburu, espazio guztietan, noski alardeare bai, baina beste guztietan ere, herri bizia eta bertan bizitzeko eta euskalduna. Eta horretan baitan kokatzen diren proposamen guztien alde, EH Bildu horregongo da. Baina aipatzen zenuen ez behintzat ez, justu aldaketa bera gauzatzeko baituzue oinarria komunean, edo ardatza komunean, beraz ez da gutxi, hasteko. Eta horixe badi jarraituko dugu ez, zer den gertatuko dena Hondarribian, zer nolako aldaketak iritsi halko diren, mila esker gaur gurekin tartetxo hau hartzearren, eta hurrengo batera arte. Hori da, beste bat arte, eskerrik asko. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Txekide irabazi asmori gabeko kooperatiba bat da. Gure zahartzaroa nola bizi nahi dugun, askatasunez antolatu nahi dugun talde bat gara. Dena desberdina da norbere arabera, aldakin guzti forma duen mundua, buruz bera. 35 bat etxe bizitza egin nahi ditugu, orube publiko batean. Gure bukaera arte bizitzeko asmoarekin. Lurzoroa administrazioarena izango da eta utziko liguke 75 urteetarako gutxi gora bera. Eta kooperatibak egingo du eraikuntza eta izango da eraikuntzaren jabe. Gu ez gara jabeak izango.
etxekideko kidea izateko, lehenengo bazkide bezala sartu behar da. Eta 6 hilabete gutxi gora bera bazkide bezala izanta, eta kooperatibiste guztiek onartu ezkero, sartu daiteke kooperatibista bezala. 50-60 urte bitartekoa izan behar da, fisiko eta psikikoki autonomo izan behar da, bizi testamentoa egina izan behar dugu, eta bazkide bezala sartzen zarenean, ja hasi behar duzu lanean taldean ikusteko ja bien aldetik, ja sartzeko aukera dagoen edo ez. Eraikinean gune pribatuak eta komunitarioak izango ditugu. Pribatuak bizitokiak izango dira, eta komunitarioak sukaldea, jangela, egongela, elkarguneak, baratza, loretokigunea, eta bar. Lantalde desberdinetan antolatua gaude. Orain ditugu taldeak, ekonomia, komunitatea, zainketak, orubea, festak. Lan bakoitzean lantzen eta erabakitzen duena gero Konsejo Errektorera eramaten da. Kontseilu Errektorean osatuta dago talde bakoitzetik 2 lagun gaude. Kontseilu Errektorean. Eta hilabetean behin batzarra egiten dugu. Han eztabaidatzeko eta erabakitzeko lan taldetan landu dena. Itxasoa zerura eta zerua itxaso, 6 bederatzia izan daiteke akaso, egiberrien mila biziko gera. Gure antolatzeko moduan soziokrazia aukeratu dugu. Soziokrazia modu bat da talde batean lanak banatzeko eta erabakiak hartzeko. Erabakiak kontsentsuz hartzen dira. Hilabetean 15 ordu emango dugu bolondrez moduan, beharrezkoak diren gauzentzako. Amankomunean ditugun guneak auzoarentzat ere irikitak egongo dira. Asmoa dugu auzo batean bizi eta auzoan ere parte hartu. Orduan, gure guneak irikitak egongo dira eta haien gunera joango gara ere. Kaixo, Oskar eta biok hemen, Oskar eta Etxaun, TRB-tik, abesti bat aurkeztera gatoz. Aurrekoan bizi musika saioan Electric Eyes kantua aurkeztu bagenuen, oraingoan Mikel Laboaren bertsioa, Baztan abestiaren bertsio elektronikoa dakarkizuegu, espero zuen gustukoa izatea. Eta gogoratu bizi musika saioa oso saio bikaina dela, zeren gu bezalako artista bikainak ikus baitaitezke bertan. Beraz, ez galdu. Eta eskerrik asko. Agur! Bai, agur. Ez nago ziur, baina egun sentiarekin izango zen
baztango bazterrak nere logelan hasi ziren sartzen eta sartzen lekurik ezak nunbait desnatu ninduen segituan jausi nintzen nun nengoen lehioa irekin nuen eta emeki baztango lurrean baztan baitan baztan izan Ni Jokin Monreala bat naiz, eta Marabiak Soundko kidea naiz, eta oaintxe gaude bilaken gure espazio lan egiteko espazioa non egin ditugu bozgorailuak, eta non egiten ditugu gure diskoa, gure musika, eta non lan egiten dugun. Txakurrilo izena da pizka bat pedrada. Bere garaian topatu nuen argazki bat, Iruñan, Gabon zahar gauean, mozorratzeko ohitura dugu beti. Ikusi nuen argazki bat, txakur batena kokodriloz mozorratua. Eta hori, kantuekin hasi ginen eta bar, esan nion, igual pedrada irutzen zaizu, pedrada gehiegi, baina txakurdrilo, tio. Ordu bata pasata iritsi daguneko solasaldiari heltzeko unea, eta gaurko honetan Ibon Meñika dugu gurekin, biok elkarrekin arituko gara eguneko gaiei heltzeko, ondo etorri. Ekarri.
Eta, tira ez, hasteko Irun bueltatik, iritsi zaigun albiste bati erreparatuko diogu ez, nola polizien jaiegunak atxilotutako migratzaien kopuraren arabera ematen zituen ez, agiri bat heldu zen, bertako komisalde gira ez, gero jakin izan da, nola ordu batzuz bakarrik egon zen indarren, baina tira ez, iritsi egin zen alako proposamen bat edo. Bai, argi dagoena da, gogoratu behar dioguna gure hori oraindik orain Euskal Herria dela Europa mailan dentsiade ikuspegitik polizi gehien ditugun eremua. Eta gaur-gaurkoz oraindik orain, polizien oiteko presentzia leku guztietan eta seguramente gehiagizko bat dagoelaren konstatazio objektibo bat dago. Gerora baita ere nahiko esanguratsua da, justo ustezko mugan, Bidasoa aldean dagoen horretan, Polizia Nazionalak edo eukin izan duen noraiteko jokabidea. Estatu mailako noraiteko beste gainontzeko mugei erreparatu ez gero, berez, nahiko txikia da, beste batzuek askoz ere handiagoa daukate, baina aldiz, atxiloketa kopuruak handiagoak dituzte. Nahiko esanguratsu ere bada, horrelakoak gertatzen ari direnak. Eta hemen, niretzako badaude bi erreflexio, kontuan hartu behar dugu, azkeneko bi urtean Bidasoa horretan, eta orain uda datorrela baitere, badakigu baitere, ziurrenik egoerak eta problematika baitere ere egotuko direla, giza eskubideen urraketa bat dagoela, hainbat pertsona migrarik baitere, berien etorkizuna hobeago baten bila, Bidasoaren bueltan baitere ibiliko direla, eta hor nola baitere badaude erroan bi elementu, batetik, atzerritar legediari loturikoa, eta argi dagoena da, giza eskubideen kontrako noiteko elementu bat denean, atzerritar legedi honek impunitate politiko juridiko oso bat ematen du, eta baita poliziara ere, ikusten ari garen bezala. Eta gero bigarrenik, niretzako igual hemen, azkeneko orduetan, emondan apurtxuet, ez dakit esan hipokresia edo, ez? Azken finean da, hemen arazoa polizi etxe horretan gertatu denen arazoa zein da? Nik esango nuke, askorentzat arazoa bihurtu dena da publiko egin dela. Ez benetan horrelako polizia eredu bat daukagunik, ez benetan horrelako impunitatea daukatenik, eta ez benetan horrelako jokabide iraunkor bat daukatenik. Baizik eta publiko egin dela, eta orduan nolait ere atzakabe bat, egoera mediatiko bat sortzen da, eta nolaiteko polemika oso bat sortzen da. Eta niri iruditzen zait hori erabateko hipokresia bat dela, ze benetako erroa bestelakoa da. Atzerritar legediak sortzen duen impunitate osoa, giza eskubideen aurkako egoera bat, migrarien problematiketan erroko soluziori politikorik ez dagoela, eta gure herriaren erdigunean muga bat esarrita dagoen horretan, jendeak arriskoa dauko berriro ere errekan edo ibaian hiltzea. Eta benetako problematikari heldu barko genioke, nire ustez. Bai, ez, baina gero agertu dira ordezkari ezberdinak, Denis Itxaso bera baita ere, ez, ezan ez zentsugoa bezkeriako huts bat izan dela, baina ez dagoela guztiz lotuta, ez, pertsona migranteekin, ez, ezkutatu nahian, nola, poliziaren barruan ere, baden, arrazakeriaren bueltan, ez, mugitzen denik. Baina Denis Itxasok ez diogu erantzuten, zergatik horrelako komisaldiegi txiki baten enbeste atxiloketa moten diren. Zergatik horrelako eskaera administratiboen logikan erantzun bakarra atxiloketa dan. Zergatik azkeneko bi urtan beratzi hildako egon dire, eta horrendik orain ez dakigu zen neurri politiko hartu izan dituen. Horren inguruan ez digu ezer esaten. Bakarrik diguna da, horrelako berri bat filtratzen danean, hau salbuespen bat dela, neurriz kanpokoa dela, ulergaitza dela, eta barrak. Eta nolabait ere, estali berriro egoera, arazoa sakonean geratu, eta urrengo berri lasgarri arte. Eta horretara kondenatzen dituzte, bai migrariak, eta baita ere Euskal Herrian horrelako egoera bat gainditu nahiko genukeen herritar askoren partetik, ez? Oso sarraksakeriak, Irungo harrera sareak baitere adierazi izan duten bezala, ez? Eta hoiei baitere entzun barko liekete, eta Denis Itxaso baitere haien demandei baitere apurtxu eta erreparatu, ez? Eta zoritzarrez hor dagoen fondozko problematikari heltzeko inongo borondate politikorik ez daude aurkezten ari, ez? Eta horri da nik uste dut benetan preocupanteena. Bai, ez ezan ere gero era beran, ez? Agian ere frantses estatuak antzeko jarrera ere baduelako, ez? Nola mugen itxiera horrek eta kontrol gogortze horrek bere horretan jarraitzen duten, ez? Askotan harrera elkarte, ez? Aipatzen zituen hauek esan dutez, nola ilegalak badiren egiten dituzten, kontrol guzti horiek, jende
jendea ere atxilotu izan dute ez, emigranteak laguntzeagatik, eta badirudiez horrek bere horretan jarraituko dela, naiz eta espediente bat ireki polizia konkretu honi. Tamalez badakigu baietz. Hor da barazoa. Tamalez badakigula baietz. Eta gainera beste bi aldeetan edo mon daitekena, ez? Jendarmeak baitere horrelako babes aurkeztu izan dituzten pertsonen aurka egin izan duten jokabidea antzerako izan dalako. Atxiloketak emon, neurri preventiboak hartu, eta giza eskubideak erdigunean jarri baino, eta problematikari errotik, aterabiderako, noreteko baliabide publiko bat izatea baino, jokabide represio berdina aurkeztu izan du. Orduan, ekainan gaude justo hasieran eta badakigu uda zelako izango dugun. Eta horreri heldu behar diogu eta hemen bai ez daudela hitzakirik. Hauteskunden testuinguruak eta ez dute erantzuten giza eskubideen galera olako bateri eta poliziak hartzen nahi dituen noreteko gehiagikeriak erdigunean jarri behar dira, ze preokupazio sozial publiko bat bihurtzen ari dira. Eta horreri heldu behar zaio. Aipatzen gabiltzan polizia eredu horren zalantzak, kezkak ez geroz eta ageriagoak badira, eta azken egunotan, azken astetan arrazoi ezberdinegatik ez, iritsi dira guztion agotara ez, besteak beste justu ez, atzoko egunarekin pertsona bat kaleratua izan zen bere etxetik Hernanin ez, eta horre ikusi gerituen ez, horixe paratzera ez, hurbildu ziren erdarrak nolako poliziaren parteko oldarraldia jaso zuten, baditugu irudi batzuk. Tira, ez hemen badira bigai batetik ez, etxegabetzen afera bera eta eskubide urraketa horixe eta beste aldetik ez, gizarteak ez, babestu eta eskubideak defendatu nahi dituenean ez, administrazioak nola erantzuten duen. Lehengoari loturik bigarrenari helduko nioke. Hor argi dagoena da, oldarraldi polizial bat dagoela, eskubide baten defentsa noiteko salaketa edo babes bat aurkezten duenarekiko. Eta hori nolabait ere salatu beharra dago. Eta azken finean, ezinezkoa daukaguna ulertzea, eskubide bat urratzen ari dan unean, eta etxebizitza esateko eskubide bat da, horren aurkako nolabaiteko erantzuna modu errepresio batean emotea. Hori normalizatzeak kultura demokratikoaren kontrako logikan kokatu beharko genuke, eta hori argita garbi adierazi behar da. Eta nolabait ere, heltzen diogu aurrekoan hitz egiten genuen logikari. Ze zoritzarrez baitere, ezinezko daukagu egitea bereizketarik polizia ereduaren logikan egon daitezken gorputz polizial ezberdinikiko. Eta nik uste dut baitere hor, bestelako elementu bat dago aitere hitz egiteko, ez? Euskal Autonomia Erkidegoari loturik dagoen noiteko polizia ereduak jarrera berdina aurkeztun badeuz bestelako eredu polizial batzuekiko, bestelako arazo gehigarri bat daukagu horretan, ez? Eta hori baitere hitz egin beharko litzateke. Badakit gero igual gehiago sakonduko dugula gaiaren inguruan. Eta gero bigarren planoan, ez? Eta zuk aipatu duzun lehenagoko elementu gisa. Eta argita garbi da gaur egun etxebizitzaren problematika sozial politiko lehen dimentsioko bat da. Aurreko baitere uste horren inguruan egon ginea hitz egiten. Hor badago baitere, oraindik indarrean edo garatu gabe dagoen noiteko etxebizitza legediaren inguruko marko legal berri bat eta legedi berri bat, eta hori baitere, nola implementatzen den baitere, urgentzia askoa den elementu bat da, ez? Uste dudalako, benetan gaur egun, badaudela elementu batzuek, problematika sozial horretan baitere, hori ez, gehiengo sozial batek noiteko arduraz ikusten ari duela, ez? Eta ez bakarrik inkestek edo iritzia baitere sortzen dutelako, baizik eta ikusten ari garelako muturreko egoera hauek baitere emoten ari direla, ez?
Zoritzarrez baitere, bestelako krisi testu inguru batean, bestelako neurri urgentziazko batzuk baitera hartu izan dira aparato politiko eta legaletatik, eta aldiz ikusten ari garen adi ez direla betetzen ari, ez? Ze gaur egun, desjabetzeak baita ere, emoten ari direlako, orain dela gutxi betere ikusi ditugu beste batzuk, eta gure herrian baita ere emoten dira, eta oneri baita ere noraitere heldu behar zaio. Eta ja espreski kasu honi begira eta Hernaniko aferari loturik, nik uste dut momentu honetan preokupazio eta erdigunean jarri behar duguna da, pertsona honen egoerari atera bide bat emon behar zaiola. Eta horri hiltzeko beharra badagoela. Eta argi eta garbi dagoelako, bere eskubia dalako etxebizitza bat izatea, eta aldi berdian baitere, gaur egun pairatu duen egoerari irueteko erreparatze bat egon behar zaiola. Eta horri heldu behar zaio. Eta horretarako dauden baliabide guztiak horren zerbitzura jarri behar dira. Ez gainera gero ikusten genuen bideoaren amaieran ez, nola joan den azaroan Bilboko udaltzainek epaiaren agindurik gabe ere ez, hau adibidat izango da, beste hainbesteren tartean ez, etxe gabetze bat ez, burutu zutela eta tira ez, neurriak hartu nahian, Bilboko hainbat eragilek osatu egin dute gida bat ez, alakoi nola aurre egin edo behintzatez azalpenak eta mekanismoak pertsonei esku hartan jartze asmotan ez, nola administrazioek zelako edo aginteek ez, nolako bideak erabiltzen dituzten alako kasuetan ez, eta nola eskerrak baden ez, herritarren artean horrei soluzioak emateko bidean, izan ere arazo hauek ez dira berriak, ala ere konponbideak. Bai, eta nahiko esanguratxo edo osagarri berezitu bat bada bere baitan, adibidez Bilboko, badakigulako urbetan edo hiriburutan baitere problematika areagotzen dela, eta tentsioak baitere, tentsio gunea baitere horri islatzen dela gehien bat, eta bereziki baitere, sezonaletan baitere atara izan dan, Bilboren kasuen adibidez. Maila batean, badaudelako gune batzuetan horrelako problematika sozial estrukturala hauak dituzten jendarteen gehiengo bat egotea eta zaurgarriak izan ditezken pertsonak egoteak, maila batean muturreko egoera hau errezago edo arinago pairatzerako arrisku baten aurkitzen direlako. Eta nik uste dut, zorionekoa dela baitere, horrelako saretzeak eta horrelako alternatibak aurkezteko bideak izatea. Zoritzarrezuk aipatzen duzu moduan, agian ente publikoetatik agertzen ez direzen soluzioak, herri mugimendu edo bestelako saretze batzuen bitartez egiten edalako. Irungo kasuan baitere, seguramente harrera sareak baitere bere ekinbidearekin bitartez adierazten nahi duen bezala. Aldiz, nik uste dut momentu honetan, gaur gaurkoz dauden egiteko instrumento politiko instituzional guztiak erroko eraldaketa bateren zerbitzura jartzeko behar badagoela, eta nik uste dut badagoela margen bat, eta hori baitere landu beharra dagoela. Eta bin arteko sinergia nik uste dut askoz ere soluzio integral baterako lagungarri izan daiteken zerbait da. Eta hor nik uste dut bien arteko nahiteko elkarrizketa sozialoi baitere gauzatzea interesgarri izan daiteke, ze benetan oso konplexuan egoera bat da, interes asko daude, putre funtz asko kriston interesak dauzkate gure hirietan espekulazioa eta interes ekonomikoen araberako etekinak ateratzeko, eta giza eskubideak, eta kasu honetan etxebizitza eskubidearen eskubide horren noiteko gauzapena, kolokan jartzeko bide bat bihurtu dira, eta nik uste horreri dagokion aterabide integral bat emoteren beharra dagoela, horri heldu berzaio. Lehenago ere etxebizitza legea bera aipatu da, tarteka horregia da, une honetan jendea dagoela kezkatuta, etxebizitza legea eta beste hainbat lege edo tramitazio antzekoekin ez nola maiatzen 28ko hauteskundeak eta gero ez nolako panorama zabaldu den Estatu Espainiarrean eta datozen hauteskundei begira, zer arrisku ere badiren. Bai, eta zelan bait, hor dagoen berme bakarra da, horrelako legediak edo horrelako politikak indartzen edo bermatzen dituztenen noiteko bermatzen dituztenekiko noiteko iraunkortasun baterako bermea izatea. Eta hor badago erantzunkizun sozial bat, eta gaur egun daude mekanismo elektoralen arabera baitere norabide batean edo bestean jar gaitzaketez. Eta argi dagoena da, nolabait ere horrelako marko legalik egonez direzen uneetan horrelako lan politiko bat egin izanak lagungarria badan, nolabait ere horretarako babes politiko-sozial baten beharra nik uste garrantzitsua dela, eta gero baitere hemen badago Euskal Herriko markoan
Horren inguruan baitere zer pentsatu, aurrekoan baitere hitzen genuen, ez nahiko esanguratsua da, Madrilen noeteko legedien inguruko akordio bat emon izan da, baina gaur da eguna EAEko legediaren inguruko eztabaida sozial politiko instituzionalan, hainbatek ez dutela esplikaziorik emoten zergatik zelako jokabideak hartzen dituzten. Eta ikusten ari ganena da, problematika lasgarria dela, beraz, urgentziazko jarrera bat izan marko liteke, eta erantzunkizun sozial bat egon marko liteke horrekiko, ez? Emon azalpenak, justifikatu zure posizioa, eta terabidak eskaini. Horretarako egon marko liatezke. Ez dela ere ikusi beharko dugu alakorik iritsiko ote den, eta tira ez, polizia ereduaz hitz egiten aritu garela lehenago ere ez, horri berriro ere heldutan, izan ere ez, bada bestelako gatazka bat ertzaintzaren barnean, egunotan medio guztietan ez, agertzen ari zaiguna, justu ez, azkenetariko eragile bat ez inguruan hitz egiten ELA sindikatua bera izan da ez, berriz ere polizia eredua bera zalantzan jartzen ez, horixe, arazo horixe dela esan ez, hor ertzainak borrokan izeneko mugimendu batek, piztu du alarma bere horretan, gizartea aspalditik badago ez, honen, ohartarazten bai Eusko Jaurlaritzari, segurtasun sailari, ez, problema handiak badirela, ikusi ditugu azken 10 urteetan, ez, poliziaren jarrera nolakoa izan den herritarrek ez ahotsa zertxoa eta altzatu izan dutenean ere, eta tira, berdin jarraitzen dugu. Bai, eta orain arte landu ditugu noeteko bi gaiek baitere, zelan bait zeharka edo zuzenean, baina elkarlotuak daude orain plantatzen izaren aferarekin, ez. Nik nahiko nuke zalantzan gutxinez jarri eta horrelako sindikatu autorizatu batek horrelako iritzi bat plazaratzen duenean preokupazioaren adierazle da eta jakin badakigu eta uste dut gizarte moduan baitere jasotzen dugula nola baitere polizia eta kasu honetan ertzaintzarekiko kontrol politiko instituzionala daukonak badaukala preokupazio handi bat, ez? Nahiko nuke pentsatu edo nahiko nuke jakin ia benetan daukaten noiteko preokupazioa eta jendarteren preokupazioa bat atorren edo ez. Zeintzu direzen noiteko dauden preokupazio ezberdinak, ez? Hor uste dut ondino ez dutela guztiz azaldu, ez? Eta batez ere, elaren, Mitxelen hitzak baitere irakurri izan ditut eta preokupatzeko modukoa bada, baina uste dut baitere, zintzoak izanik, ulertu behar dugula baitere, preokupazio hori seguramente askoz ere denbora luzeagokoa izan beharko litzatekela. Eta ez nuke pentsatu nahiko, preokupazioaren areagotzea dagoela beraien noiteko ordezkaritza sindikalaren murriztaren bitartez. Ez nuke hori pentsatu nahiko, eta ez nago hori planteatzen, nahi dute zalantza, ez dakit, justua baitere plazaratu, baina uste baitere pertinentea dela zalantza plazaratzea. Eta gero, hor badago bestelako elementu bat, eta ia da nahiko, ez dakit, jende askok uste eta hotan daukala gai hau, eta uste dut baitere nahiko nahaztuta gabiltzala danok, ez? Batez ere ikusten ari garelako, orain atzo berton ikusi nuen, Busturin egon zirela hainbat ordezkari sindikalek, eta berein lan baldintzako betzeko noiteko aldarrikapenak eta negoziaziorako eskaera egiten zuten. Eta nik esango nuke, bestelako langile batzu bezala, bereien lan eskaintza horiek baitere plazaratzeko eskubidea daukatela. Aldiz, gero eta ertzaintza gehiagok adierazten nahi dutela, modu asindikal batean, eta nahiko kuriosoa da, bai terminoa eta horren atzean egon lehiken guztia, planteatzen nahi dutela da sindikatuek haratagoko noiteko bestelako jokabide bat. Eta inkluso planteatzen nahi dituzte nahiko totem handi batzuk, ez? Berein aldarrikapenei muzin eginez gero turrik ez dagoela eta horrelako gauza batzuk. Eta iritzi ezberdinak, nebardura handiak plazaratzen nahi dira, ez? Atzokoak adiezen zuten, prestasun oso daukatela negoziaketarako, Erkorekak erantzun ziren, besteko jokabide bat dago, galdetu beharko nioke orduen entzatzaren barruan zer gertatzen ari dan. Eta uste dut, eskubide gozoa daukagula, jakiteko zer gertatzen ari dan, eta ze iritzi ezberdinak dauden, zeneko uste dut esanguratsua dela. Eta gero azkeneko elementu bat, ez? Eta inago denbora guztien ikuspegi laboral, edo lan gatazka, edo langile ikuspegitik hitz egiten, Galdetu nahiko nieke baitere, guztiei, sindikalei eta sindikalei, galdetu nahiko nieke, baien ustezko eskubideak aldarrakatzen dituztenean, kalean, plazaratzen dutenean, modu demokratiko edo bereien exigentziaren neurriaren araberako, gustatuko balitzaieke horren aurrean errepresio jasoko balukete erantzun gisa.
Ze beraiek bai egitu hori, eta Tubacexeko hainbat langilek, adibidez, 20 urteko espetxe zigorra daukate gaur egun epaitegi baten aurrean, horren ondorioz. Zuen lan gatazkea edo zuen lan aldarrekapenak plazaratzeko eskubidea daukazue, aldiz errepresioa esabilitzate jasoten erantzun gisa, beste hainbat langilek jaso duten bezala, berien eskubide berdinak daudenean planteatzen, kapairen araberako egoera bat, erosmena almena, negoziazio kolektiboak, eta barrak, eta aldiz batzuek jasotari dute errepresiorik bortitzenaz, espetxeaz gauditze egiten, eta horrez ertzaintzaren papera klabea izan zen, eta gaur da eguna, batzuek asindikalak deklaruta berein burua, eta beste batzu sindikalizatuta, baina ez dute egoera berdina pairatzen. Baldetu beharko niko ere burari orduan, non dago aldea? Ba, aldea argi eta garbi dago. Aldea dago, momentu honetan, poliziak eta konkretuki ertzaintzak, elite ekonomiko-politikoen zerbitzura dagoen gorputz polizial bat izaten jarraiteko arrezko daukola. Eta langile eskubide batzuen eta langile sektore konkretu batzuen eskubide horiek kolokan jartzeko bitarteko izan daitekela, baldin eta interesek politiko-ekonomikoek horrela gintzen badute. Eta bereinean hori ez dute jasotzen ari. Orduan, nik uste hori baitere gogoetarako badala. Ze uste dut, uzkurtasuna, distantzia eta ertzaintzarekiko desprestigio soziala, besteak beste, preokupazio politikoaren adierazle bat denean, badagoela baitere lotua horretatik. Ze, karo, zuk egurtzen badozu, langile bati, ez pentsatu gero, beste gainontzekoek, elkartasun askorik aurkeztuko dizkutenik zuri. Ez, bainera asaldatu dira orain agintariak, ez? Orain arte zitugu entzun Urkullu, Erkoreka, ez? Gai honetaz hitz egiten, aspalditik lan gatazka bera ere, ez? Denbora ere baduen horretan, ez? Ez dakite turra entzun dutenean asaldatu egin diren, Urkullu, ez? Keskatu da zer itxurari den ematen ertzaintza gizarteari. Bai, seguramente, ez dakite, intuizioa da, ez? Edo espekulatzea da, eta, edo iritzia plazaratzea da, ez da baiderako, ez? Baina, mi behintzat iruditzen zaidana da, preokupazio maila ezberdina daudela, ez? Bat dagoena oso urgentea, turrari loturik dago. Eta azken finean, hilabete bat baino gutxiago barru, nazioarteko eskaparate bat izango dugu Euskal Herriko errepietan barrena, segurtasun irizpideak edo bermea gauzatu dezake noiteko poliziak zeresan eta eskuartze nagusi bat eukin dezake, eta nolabait ere arrisku bat ikustea horretan, seguramente preokupazio handi bat sorta dezake epe oso laburrean. Niri iruditzen zaidana da, fondozko bestelako preokupazio batzu baitere adierazten ari dituztela, eta seguramente igual elkargurutzatzen direla, eta lehen aipaturikoa poliziaren desprestigio soziala, uste dut baitere hori nahiko nabaria dela, eta niretzako hor dagoen elementu bat, eta horrelako instantzitatik entzuten direzenean mezuak nik uste dut, zibilineamente horreatzean daudena, dala, uste du dela, preokupazio handi bat sortzen dizuetena da, kontrol politikoaren galera bat daukazula horrekiko. Izan ere, badirudi gatazka, edoran gatazka esaso instituzional bihurtzen ari dela. Bai. Eta orduen nik uste dut arazoaren tamainaren adierazlea bada, ez? Eta, nik krisi guztiek atzerabide bat edo aukera bat sortzen dute, eta uste dut oso pertinentea dela momentu honetan, dagokion eran, polizia ereduaren inguruko eztabaida sozial, politiko, instituzional bat emoteren beharrerako marko bat eskaintzea. Ze preokupazio hori uste dut, jendartean nik uste dut gero eta zabalpen gehiago daukala. Eta gero, segitzen dut berdinarekin, eta da, perspektiban galdu gabe, Euskal Herria dela, gaur egun, ez dakite oso ondo datua, baina uste dut, biztanle bakotzeko, ehun biztanleko polizia bat daukagularen testinguru sozial politiko bat. Eta urtetan eta hamarkadetan testinguru bat, jarrera batzuek eta noraiteko gatazka baten argumentazioa jartzen zen erdigunean, eta gaur da eguna 2023 urtean, oraindik orain, tentsidadez baitere altua izan jarraitzen dugula. Eta alditu beharko nioke gure hori, polizia zertarako, zenbat polizia horren ondorioz, eta hortarako baitere zelako neurriak hartu beharko liratezken. Eta eztabaida ez da erreza, baina heldu behar zaio. Bai, ez, lotuta badago ere,
langatazka bera ez, konponbidean jarrita ere, ea egiten dituzten aldarrikapenak ez onartzen badituzte, ez hor bai agertzen da bestak beste 1000 eta piku euro gehiago eskatzea hilero, ez dakite mediku batek ere orduan, ez, soldata horiek eskatu aldituen, eta aipatzen nuen badagoela lotu da izan ere, ez, jakin du ere Euskal Herrian, indar polizialek ez, zelako pizgarriak edo izan dituzten bertan lan egiteko. Ba, eta adibidez atzo, tentuz ikustot, ni justo Bustealdeko telebistan, eskualdeko telebistan ikusi dute kortea, eta ordezkari sindikalak hitz egiten zuen langile publikoez, eta orokortzen zuen, eta pertinente izan daiteke baitere bere diskurtsorako nahiteko elementu moduan, baina, langile publikoek baitere bestelako batzuk badira, eta eske ni hori entzuten dudanean, etortzen zaidena da, ez dut ulertzen orduan zergatik jipoitzen dugu medikuak berein protestak egiten dituztenean. Eta hori gertatu da, ospital baten barruan, Gurutzetan, orain dela gitxi. Orduan, langile publikoen defentsa edo, ez dakit ez, aitortza egin nahi duzuenean, pertinentia dela bere baitan, neurtu beharko genuke baitere norberak zelako jokabide eukin duen. Eta horren ondorioz baitere, ez dakit ez, zintzotasunez aritu. Parkatu igual ez, baina hori niri horrek txokatu egiten dau. Langile publikoa hitz egiteko eskubidea osoa, baina langile publiko guztiek daukaten berein lan baldintzak hobetzeko eskubidea respetaturik. Ez dela hipokresia iruditzen zait. Hala da, eta tira ez, egia da justu azken asteetan, bai Jaurlaritzatik eta, Urkullu, Erkorekak beste hainbeste titularre eman dituztela, hori geroxeago helduko diegu izan helenago badugu aipatzeko ez nola Kaparrosoko makroetxaldaren auzia Nafarroako gobernuaren maira itzuli egin den, badaukagu bideo bat gaiak kokatzeko, eta gero ere ez, konexio bat izango gu Lorea Flores Greenpeaceko kidearekin. Nazioarteko ingurumenaren eguna dela eta makrogranjaren aurkako Nafarroako plataforma osatzen dugun 15 erakundetatik hemen elkartu gara. Nafarroako gobernuko, landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaritzaren ebazpenaren aurkako 2 gora errekurso jartzeko. Ebazpenetan, Nafarroako gobernuko departamentu honek baimena ematen dio esnetarako behi hazienda ustiatzeko instalazioa eta hondakin organikoen biometanizazio instalazioa nabarmen aldatzeko. Makroetxaldeen aurkako Nafarroako plataformak 2 helegite aurkeztu ditu landak garapeneko eta ingurumeneko kontseilaritzak behitegi erraldoien inguruan eman dituen azken ebazpenen aurka. Eta hori azaltzeko badugu kameraren beste aldean Lorea Flores Greenpeaceko kidea eta makroetxaldeen aurkako Nafarroako plataformako kidea era berean. Kaixo, ondo etorri. Kaixo, eguerdion. Berdion tira ez, aipatzen genuen ez, helegitek zer ikusia dute etxalde hori handitzeko asmoekin, oker ez bagara ez, konta guztu gehiago ez, zer da jasotzen dutena? Hor, gure salaketa zetorrean, dela, hilabete batzutatik onat, ezagutu ditugu, hainbat eskaera egin dizkiona, bai edo enpresak, bai oneri lotutako HTN eta bertzen enpresa batzuk egin dizkiote, hainbat eskaera Nafar gobernuari, eta uste dugu denak lotuta daudela, etxalde hori handitzeko asmoarekin, alde batetik dago, bideoan aizaltzen denez, 7.200 behitik, 7.900 behitara handitzeko eskaera, gero araztegi bat jartzeko eskaera, hortik ateratzen diren hondakin organiko guztiak araztegian sartu eta ustez hortik ureztatzeko kalitate nahikoa izanen duen ura ateratzeko, eta gero modifikazio horiei lotutako hainbertze azpiegitura, eta zuzenean justo astelenean, ekainaren 8 bukatzen zen, bai araztegiari eta bertze azpiegitura horiei,
gora jotzeko, Nafarroako gobernuak baimena eman ondotik, gora jotzeko errekursoa aurkezteko epea. Eta, hortxe joan ginen, pixka salatzeko proiektu guzti hauek, ez bakarrik bi hauek, gora jotzeko errekursoa jarri genuena, baita ampliazioarena, eta bertzen laugarren bat, badakigula existitzen dela, baina oraindik behintzat ez dena aurkeztu publikora, eta, kontua da dena, proiektu bat izan beharrean, edo eskaera bakar bat izan beharrean, lautan zatikatua dagoela, eta horrek ere zailtzen duela gure lana, eta baita orokorrean proiektu hauek izanen duten ingurumen inpaktua aztertzea, eta horretaz, pixka bat eskaera bazen hau dena gelditzea, eta prozesua benetan behar den bezala egitea. Eta ikusiko dugu prozesua bera behar den bezala egiten izan ere, azken urtean, bai Espainiako parlamentutik, Nafarroako gobernuak ere biek ala biek neurri ezberdinak agindu dituzte, makro etxalde hauek murrizte bidean, hainbat debeku ezartze aldera, hala ere eta tarteka aipatzen zenuen ere nola bai odieta kasu konkretu honetan aipatzen duen, lehenago jaso duela baimena, ez dakit honek zer suposatzen duen? Justuan ampliaziorako baimena ez du jaso. Kontutan hartu beharra dugu, enpresa zitzela 3.800 behiko baimen batekin, gero eskatu zuen 7.200-era handitzeko, hasieran Nafar gobernuak baimena ukatu zion, baina ondotik Nafarroako Auzitegi Gorenak arrazoia eman zion enpresari, eta 2021 urtean Nafar gobernuak bai eman behar izan duzion 7.200 behira ampliatzeko baimena. Gero ondotik etorri da 2020ko maiatzan egin zuen eskaera berri bat, 2022ko maiatzan hori da, eskaera berri bat 7.900 behitik gora handitzeko eskaera aurkeztu du, eta hori oraindik ebatzi gabe dago. Guk baimen hori bai esposizio publikoan jarri zen, eta guk alegazioak aurkeztu genizkion, baina, eta hor erraten genuen gauza bat, dagoeneko Espainiar Estatuko errege dekretuak erraten du hau martxan jarri zenetik, martxan dauden ustiategi guztiek, baldin eta 850 behiko tamaina maksimoa gainditzen badute, ezingo dutela behitegia handitu. Beraz, kasu honetan, uste dugu, Nafarroako gobernuak ez ziola eman beharko baimena behitegiari 7.900 behitara iristeko ampliazio horreri. Baina, guk alegazioak aurkeztu ditugu, oraindik ebatzi gabe dago, Nafar gobernuak errandu ez diola baimenik emanen, baina ez dakit, azken urte guztietako ibilbidea ikusirik, eta baita araztegiarentzako baimena bai eman dienez eta ikusteko dago egitan Nafarroako gobernuak betekote dituen bere hitzak edo behitegia berriz ere handitzen ikusiko dugu. Ez bainera lako baimenak lortze bidean besteak aipetzen genuen bai odietak berak abere horiek sortzen dituzten hondakinak tratatzeko proiektua ere aurkeztu izan du eta zuek asaldu duzenez honek ere badu zerratzean. Bai, azken finean, bai odietak erraten du, erabilgarri dauden teknika hoberenak martxan jarriko dituela, eta honen helburua da, behitegian sortzen diren hondakin organiko guztiak, araztegian sartu, eta gero hortik, ureztatzeko ura atera ur kalidade nahikoarekin. Baina guk, eta uste dugu, proiektu honek ez duela bermatzen hori egitea posible izanen duenik, eta arriskoak suposatzen ditula ingurumenarentzat, Eta hor, bi punto nagusi azpimarratu nahiko nituzke, Alde batetik, badaude Europar mailan eta hainbat gidaliburu, abeltzaintza ustiategietan sortzen diren hondakinak kudeatzeko praktika hobena gomendatzen dituztenak, eta gidaliburu hauetan, justo proiektu horretan erabiltzea proposatzen diren teknikak
ez erabiltzea gomendatzen du, edo debekatzea proposatzen du. Azken finean teknika hauek aizgarestiak direlako, eta gero prozesuan sortzen diren hainbat sustantzia ingurumen inpaktu larriak dituztelako. Beraz, alde batetik badira teknika batzuk berez hondakin mota hauentzako erabiltzeko gomendatuak ez daudenak. Eta gero bertzetik ere, guk legite aurkezteko orduan konsulta egin genuen hainbat aditurekin, eta erraten ziguten teknika horiek inoiz ez direla aplikatu modu kombinatuan edo bakarka ustiategi honek tratatu nahi dituen bezalako hondakinetan, normalean erabiltzen dire hirietako ur erresidualak tratatzeko, eta ez behitegietatik edo ateratzen diren hondakinak tratatzeko, eta hor erran beharra dago hor behitegitik aterako diren likido edo ez, araztu behar diren produktoiek duten nitrogeno karga agitzez altugoa dela hiri ingurutenetan sortzen diren urro hondakin horietan dagoena baino, eta orduan zalantza handiak jartzen ziren teknika horien kombinazioak benetan lortuko ote zuen ia 3.000 miligramo litro nitrogeno dituen hasierako hondakin batzuetatik 100 miligramo litroko nitratoko pura izanen duen ur batera iristeko gaitasuna izanen duela. Eta era berean ere, txosten hauetan ikusi dugu Ebroko Konfederazio Hidrografikaren olako txosten edo idatzi bat, erraten duena horixe bera, zalantzen jartzen duela ur bir sortu edo ureztatzeko ur hori zeinak espero den 100 miligramo litroko nitratoko purua izatea, uste duela izan dezakela kalte bat inguruko eta lurretan, eta justo konfederazioak duen plan hidrologikoaren helburuen kontra joatea, azkenean bere helburuak dira inguruko urak dagoeneko kutsadura maila bat daukatena haien kalitatea hobetzen joatea, eta konfederazioak dioenez proiektu honek kalitate hori oraindik eta okerragora joatea sortu lezakela, beraz, zalantza honitz planteatzen ditu proiektu honek. Zenbat eta zenbat aginduren aurkakoa, eta ez hala ere, bertan duguna, eta tira nahiz eta aginduak aurkakoak izan, bere horretan jarraitu, eta horretarako ere aukerak nola zabaltzen dituzten administrazioek ere, ez da, behintzat, bazarete horren kontra lanean, baina kasu honetan, helegiteak eta makrotxalden aurkako Nafarroko plataforman, 15 bat, oker ez banabilez 15 bat, eragiek bat egiten duzu zer, espero duzu aurrera begira, edo agian ez da beste zerbait duzuen esku artean? Alde batetik jarraituko dugu pixkat hurbiletik nola evoluzionatzen duten kasu hauek, hori espero dugu benetan ampliaziorako baimen hori ukatzea eta ez handitu ahal izatea, eta berdina araztegi azkenean martxan jarraitzen badu, hurbiletik jarraituko dugu benetan hor zonalde horretan dagoen ur kutsadura arazoa gorakadoan, edo beraiek dioten bezala soluzio milagroso bat izanen ote denez. Eta gero bertzalde jarraitzeko ere, egia da Baiedio dietakoa, igual Nafarroako kasu ezagunena dela, baina plataforman geroz eta kezkatuagoa gaude, zeren zerriei lotutako ustiategi industrial eta hondiak eta berdin kaltegarriak ingurumenarentzako, gero eta gehiago ari dira jartzen Nafarroan, eta errestasun nahiko handiak dituzte, eta alde horretik ez planteatzen ari gara nola agian Baiedio dietakoa ikono bezala hartuta, baina nola zabaldu Nafarroako abeltzaintza eredu guztira gure protesta, eta saiatu pixkat eraldaketa bat sustatzen, erraten genuen bezala, modelo industrial honetatik, eskala txikiagoko modelo estensibo eta jasangarriagoetara pasatzeko. Orduan, Lorea, adi jarraituko ditugu, aipatu dituzun denak, mila esker gurekin tartetxo hau hartzearen eta hurrengora arte. Mila esker, zuri ere bai.
Tira ez, aipatzen zuen justu bukaeran ere zelan hau baden adibiderik eta argiena, ez, horbestak bestez, Espainiako legeek esaten dute gehinez 850 abel buru, ez, izan daitezkela etxalde handietan, eta kasu honetan, ez, 6.900 ikasik 8.000 izan nahi dituzte, ez, eta zer suposatzen duen alako eredu bat, ez dakit den Europako behitegirik eta handiena eta Euskal Herrian duguna. Ba, eta justo bukaran aipatu duenaretik lotuta, ez? Nafarroan konzentratzen ari dira horrelako ekoizpen ereduak, ez? Eta horre maila batean problematika ere areagotzera eta baita ere zabaltzera dakar, eta hori ikuste dut horrelako herrialde batean eragin handi bat edukiko dugu, ez? Nik, azpimarratuko nituzke igual bi hiru ideia, ez? Bai berak aipatu izan duenaren logikan eta nik uste dut baitere aurrera begira baitere batzi beharko ditugunak, ez? Batetik, oraintxe bertan zuk aipatu dozuna, ez? 2023an horrelako noeteko Espainiar Parlamentutik eratorretako legedi bat edo esartzen da, baina, karo, zelan bait ez du atzera eraginik eta beraz, adierazten ari duena da noeteko, ez, ekinbide politikoa berandu datorrela, horrelako egoerei erantzuterako momentuan, ez? Aurrera begira egon daitezke bestelako neurri hobeago batzuk, bai, baina atzera begirakoan, kasu honetan Kaparrosari begirakoan, berandu heldu da, ez? Eta nik uste dut horre baitere gogoeta bat eskatzen du. Bigarrenik bada, ekoizpen intentsiboko adierazlerik gorenetariko bat dela, eta maila batean talkan dagoela, gaur egun, bai Euskal Herrian eta konkretuki igual Nafarroan, egon daiteken bestelako ekoizpen tradizional batekin, baina batez ere, eta loreak aipatu den moduan, jasangarriagoa izan daiteken elementuarekin, ez? Eta maila batean gatazkan dago, eta ekinbide politikoak ebatzi beharko luke orduen zeren alde dagoen, ez? Eta maila batean zer bultzatu beharko litzateke. Eta gero hirugarrenik apurtxo ja ondakini begira, ez? Claro, gaude hitz egiten 3.000 hektareko eremu batean, kasi 8.000 behiren bueltakoa, ekoizpen intentsiboko eredu bat loturikoa, ondakin pilo bat eramatenak, eta gainera saltzen ari dutena da, ondakin horiek tratatzeko teknikak edo, gainera hori, ez? Zer logikan kokatua dauden, ez? Eta hor badaude baraudi batzuek baitere, haren kontra adierazten dutenak, baina nola baitere momentu honetan, hori ere defendatzen ari dute, eta ez dago horrekiko noeteko erantzun irmorik, ez? Eta gainera ikusten ari dena da, edapen bideak sartzen ari dituztela. Orduen, problematika areagotzen baino ez dago. Eta neurri batean, hori baitere, heldu beharra dago, ez? Eta, bestelako, batez erabiltzainek eta horrela baitere, aspaldi eramate horrelako salaketak egiten. Eta ez da kasu bakarra, ez da eremu bakarren emoten ari dena, txerrien aipatu duen bezala, eta neurri handi batean, kokatu beharko genukena da, gaur-gaurko Euskal Herrian, 4-5 bateko noiteko ekoizpen edo autosuficientzia bat dagoela lehen sektore horrekiko, eta honek ein handi batean horrelako interes eta makroetxaldeek hori berau, ja oso apurra eta oso txikia izan da, hori berau suntsitzeko mekanismo elitista gutxe bat dela, eta interes ekonomiko gutxi baino ez dit erantzuten, eta horrek erantzun behar du. Eta zer nolako talka suposatzen duen, ez, gizarteak, herritarrek eskatzen duten, ez, ekoizpen edu txiki eta ez, bertoko horretatik eta ez, kasik eta aplastatu egiten duela bere horretan. Eta, hain dela 15 egun gogoratzen naz, zurinekin bete egin horri buruz hitz egiten, merkatu ereduri buruz, eta azkenen elkarlotu daudelako dana, ez? Zelako ekoizpen mailak, zelako kontsumo ereduak sortzen ditu, zelako zirkuituak sortzen diren, zelako baloreak sustatzen diren, eta hain handi batean jendartearen noeteko, hori ez, biziraupenako ezinbesteko elementu bat da. Azken finean gure janariari buruz gaude hitz egiten, ez? Eta zelakoa ekoizten dan, eta, zen norabide hartzen duen horreko esten danak, ez? Azken finean, gero baitere, seguramente eukingo du, merkatu oso potente bat edukiko du horrek, eta tamalez, errealidadea bat da. Eta horrelako edapen nahi batzuk badaude, seguramente enpresa honek badituelako baitere bestelako merkatu berri posible batzuk, ez? Aztertuta izango da. Eta da lehen etxebitzaren kontua gazekon gana hitz egiten moduan. Interbentzio publiko-politikoak neurri batzuk hartu behar dituz horrelako egoeretan, eta hori da gero eta gehiago errepikatzen ari den eredua edozein ekoizpen sisteman, ez? Gainera hori,
kasu honetan ez, zen nola dauden agerian hutsegite guzti horiek. Eta tira ez, honi aipamena eginda, aipatzen duen lehen ez, zenbat titular ematen ari denez, Jaurlaritzatik datozen albiste ezberdinak guztiei heltzeko tarterik ez du, baina justu ez gaurkoan jakitera eman da nola, tira, ekainaren 26an torturaren aurkako eguna baden, eta Egiari Zor Fundazioak salatu egin du ez, nola Eusko Jaurlaritzatik heldu zaien ez, mezuetatik ikusi duten ezin izango dituztela, hainbat ekitaldi burutu, badaukagu bideotxo labur bat gaiari heltzeko. Gure herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dute. Errealitate gordin bat azalerazi du 1970tik hona Hego Euskal Herrian. 5.379 tortura kasu datu ofizialen arabera. Badakigu hala ere ez direla guztiak. Giza eskubideen urraketen biktimak aitortzeko ekitaldia egin nahi du Jaurlaritzak, eta dirudi erdi aztuta ez, zein egunetan? Bai, ni justo pentsorrekotan nintzen, eta horietako bat naz. Eta argerikoa geratzen da, zelako interesak eta zelako ezberdintasunak egiten diren, ez? Besteak beste, nahiko larria edo nahiko, ez dakit ez, ez dakit izan kalifikatu, baina nahiko adierazgarria dalako, gainera jartzen direzen argudioak bertan bera geratzeko, ez? Hauteskundeen testingurua jartzen da, baina orain dela gutxi baitere hauteskundeen testinguru batzuetan geunden eta webgune batzuk izteko inongo arrazoi biderik ez ziren izan, ez? Orduan, hor ikusten da baia batean, zelako biktima, emaia ezberdinetako biktimak aitortzen jarraitzen diren, eta logikarren araberako nolaiteko ekinbide oso bat edo plazaratzen dan, nondik eta gainera instituzio publikotatik, ze ente pribatu batzuek iritzi bat izatea horrekiko, aurkakotasun bat adiraz dizaiokegu, baina gutxienez, bestelako ez dio erantzuten nolaitere, guztion nolaiteko, kudeaketatik abiatzen dan irizpidetatik, eta aldiz, ente publikotik horrelakoak entzutera ohituak gaude, eta horrek ez dio larritasuna kentzen, ez? Besteak beste, eta hor badago bestelako elementu bat, ez? Eta, karo, ekainen 26koa torturen aurkako nazioarteko eguna da. Osa, ez dio erantzuten ez dara Euskal Herriko nolaiteko logika bati, erantzuten dio nazioarte mailan aitortua dagoen errealitate bat, sistematikoa izan dana eta modu ezberdinetan garatu izan dana munduan zehar eta leku ezberdinetan, baita gure herrien ere. Por cierto, Ertzaintzak ere 356 kasu ditu tortura kasu horiekiko, lehen hitz egin dugun enean poliziari buruz, eta zelan bait ez dauka zentzurik horrelako aitortza nazioarteko referentzia duen efemeride baten logikan egin beharko litzateken egitasmo batean, haine argudio merke baten pean, intentzionari politiko oso bat edo adiraztea eta berbiktimazioarako noiteko bide batie, atea bat zabaltzea. Azken finean, zoritzarrez hor dagoelako, ez? Eta gehiagotan egiteagaitik ez gaitu larritasun puntu hori baitere, ez dakit ez, adiraztera utzi behar, ez? Ni bildurnaz, eta oinitzeit dut pertsonalki, ez? Bildurnaz, horrelakoak ohituta egotera, bildurnaz, normalizatzera, ez? Eta nik uste dut kultura demokratiko eta giza eskubideen parametrotan eta herri honen aurrera begirakoen logikan ezinezko daukagu onartzeak horrelako hain merkea diren argudioen ondorioz, horrelako ekinbideak deusestatzea edo baztertzea, ez? Ze azkenean egia aitortza eta reparazio terminetan gauza asko daude egiteko oso berandu goaz, eta egiten diren apurrek dagokien balioa emon behar zaie, eta dagokien aitortza emon behar zaie, zehor pertsona asko ere badaude, ez? Eta horreri dagokion bidea eskaini behar zaio ente publikotik. Bai, ez, baina egia da justu Eusko Jaurlaritzak hainbat antzeko ekinbide izan dituela, ez? Azken urteetan asko hitz egin da memoriaz gainera, baina hala ere badirudi hor penetratu ezin daitekeen zerbait badela. Bai, eta gero gainera, ez, egin izan diren noiteko ekitalitekin bidetan, galdetu beharko genioke gure buruari, eta hor badago afera bat, eta da batez ere torturak daukan elementua, ez. Ze, evidentemente, gu badakigu herri honetan hildakoak eta gertaera asko egon izan direzela,
baina aldi berdinean baitere torturaren inguruko eztabaida soziala saihestu izan da, urteetan eta hamarkadetan horren inguruko tabua egon izan da. Eta, bueno, azkeneko urtean batez ere egindako lanaren ondorioz, egieri zorre tarteko adibidez, eta, bueno, baita ere, emon izan zaion noraiteko balio instituzionaletatik, ez? Hor badudelako txosten zientifiko batzuek baita ere, justifikatzen dutelak gaur egun gutxienez, 5.379 kasu daudela Euskal Herrian, tortura kasuen salaketa baten, noraiteko ez, reafirmazio bat eta kontrastate bat badagoela, ez? Eta horrek gure herriko errealidadean hainbeste hamarkadetan problematika sistematiko baten adierazlea bat moduan baino ezin dugu ulertu. Eta aldiz, saiatzen dena da etengabe saiesten eztabaida, ez? Eta ja da, zuk aipatzen duzunaren logikan, ez? Eta memoria osoaren noiteko errelatuen eraikuntzan, tortura zelan bai apurtxu bat, ez? Bazterrean utzi edo beste parametro batzuetarako, ez? Usteko joera bat somatzen da, ez? Eta guztiz kontrakoa da. Hemen violentzien espresio ezberdinak egon direla ukaezina da, heldu behar diegu guztiei, baina baitere orduen horren ondorioz, torturari. Eta tortura modu sistematiko batean, poterearen mesedetan egindako edo apliketutako bide errepresibo zital baten aurrean aurkitzen gara, eta gainera horren atzean egon izan da, egin dutenek, torturatu dutenen, nolaiteko impunitate oso bat egon dela, sistema oso bat, arkitektura oso bat existitu izan dela, hori berau ejekutatzeko indarrean jartzeko. Eta horrek maila batean jarri beharko gintuen gure kultura demokratikoaren ispiloren aurrean. Orden, torturaren eztabaida saiestea ekidiezina da, eta aurrera begirako logikan ezinbestean begiratu behar diogu honek gure herrian eukin duen eraginaz. Eta horri dagokio noiteko egin beharreko guztia, egia aitortza eta reparazio terminan egitea. Bengantzarik gabe, seniork ez du bengantzarik eskatzen, baina aldi berdinean justizia eskatuta ere ez. Eta hori horrelako adierazle xumeak, simbolikoek ez dute bapere laguntzen horreri heltzeko ez. Bai ez, gainera alakoek nahi ez ere uzten dute agerian nolabait ez, alako fundazioen deslegitimazio bat, ulertu zait, erakundeen partetik ez, eta zer nolako arrazoizko lanak egiten dituzten, eta ez, batzutan ez, esperantzatik ere zelan baduten askoz, izan ere herri honek bai behar du aitortza bere horretan, eta naizta pentsatu ez, ailegatzeke izan daitekela une batzuetan, edo kasu konkretu batzuetan, nola alakoek naizta igual lagian eurentzako ez dute importantziarik. Bai, eta hor badago, ez? Mentraz fondo asko daude, eta hori badakigu, ez? Eta iraganari begirakoan noiteko norberak eukin duen iritzi edo relato edo posizioa loturiko noiteko eztabaida talka hori egon badago, ez? Baina aldi berdinean baitere, nik uste dut bere balio itzela daukola, eta uste dut tortura salatu izan ditugun hainbat lagunek, eta agerraldi horretan baitere adierazi izan moduan, balio itzel bat daukona da, nolabait ere hori, modu objektibo batean kontrastatua eta demostratu izan den gertara batzuetaz hitzeiten egin garela, ez? Orduen, hori ezin dugu saiestu. Eta horri buruz orduen ezin da orduen eztabaida lapurtu. Ze errealitate bat izan da herri honetan. Eta karo, bere biziko balioa dauko, ez? Holako fundazioek, elkartek, torturatu beraiekin duten saretze lana, Paka Otxeberria berak gidatu diko noiteko txostenak eta barrek, azkenean emoten diotelako urtetan norberak edo kolektibo batzuek adira esan dituen noiteko egiaren zati bat baitere justifikagarriagoa bihurtu izan dituztela. Orduen, ni badakit hor badagoela bestako transfondo asko zere politikoago bat, zelan hori aitortu, urtetan egon banaz hori saiesten, eta inkluso, jokabide ezberdinen bitartez, inkluso baliatu izan dudanean. Ez kedano daukagu baitere orduan, gure iraganari buruz hitz egiteko beharra. Ez da bakarrik orduen zenbaitzuek egin behar duten ariketa. Justizia eta ona eta txarraren araberako balio morala ezin dut orduen nik esarri. Zeni baitere horren barruan nago. Norberak orduen bere iraganen inguruko ibilbideari buruzko erretratu bat egin beharra badauko. Eta horre dire, berba oso handiak. Eta, evidentemente, gaur eguneko interes politiko askori ez zaio interesatzen horreri heltzea. Baina orduan, igual, moralidade gitxiago, lekzio gutxiago beste gainontzeko guztiei, eta beraz, zintotasunarik eta gehiago, eta egia aitortza eta reparazio termitan, eta ez bengantza edo ez esarpenaren logikan, ekin bide gehiago. Herri honek seguramente hori eskertuko duelako. Eta uste dut,
emon direzen pausu guztietan, egia, aitortze eta reparazio terminan, emon direzen pausu guztietan, dagokion lekutik etorrita eta bide oso ezberdinetik etorrita, herri honek eskertu dituela. Eta uste dut horreri heldu beharko geniokela. Eta aldiz, ulertzen dugu gehiago, termino elektoraletan, norberak bere errelatoaren posizioa indartzaren logikan, edo niri zeinek redito gehiago edo koste gehiago sortazten diren logikan. Eta uste dut guztiz kontrako norabian dagoela gure herria. Gure herria dagoela horrelako pausuak emoteren eskertza terminoetan. Eta uste dut horreri baitere, agokion hausnarketa egin beharko zitzaiola batez ere eskumen politiko eta bizitza politikoan ez dakit, eragin minimo bat daukan pertsona, eragile, ente edo alakoetatik. Eta uste dut hor dagoela baitere erronka handi bat. Erronka handi bat hau, beste hainbeste, eta horiek iritsiko edo soluzio horik iritsiko den esperoan hemen utzi behar dugu gaurko solasaldi dugun, mi esker gurekin tartetxo hau hartzarren, eta orain jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara.